Bueno, gaur gonbidatu oso berezi badaukagu gure programa honetan, Maialen Txorraut, Lasarte Oriako piraguista. Berak urrezko domiera hasi dau Rioko Olimpiar Jokoetan, eta bueno, sorionak Maialen. Eskerrik asko. Ez dakit, egun batzuk pasatu dira, bustuan amaikatik, finaletik. Piskat jakitun zara lortu dozuna, hau degun hauetan, hemen behintzat sekulako jartzen euki dau, ez pentsa Euskal Herrian, bi kirolari bakarrik irazi da urrezko domina, bakarkako probetan, Miguel Indurainek eta zeu, zo zer bada, ez? Bai, bada, haundia izan da indakoa, hortaz konsiente naiz, baina horrein dikan batzutan igual asimilatzea, ez? Kostaten, bueno, asimilatzea, pentsatzen jartzen naizen bakoitzean, ez? Joko Olimpikoak irazi dela, hainbeste, horren atzitik hainbeste denboran ibilita gero, ez? Egin dudala, pentsatu, baina, ja, egina daukat, bai, egina daukat. Batzutan hori konsientziai pikin bat falta zaitu nahi. Zu, komenta dut zu ez, dakit, aizpak egin uste dute berbain zen duela, pixkat eme mugitu den guztiza, guzti hori, edo indik... Bai, hori indik aizpak indez nahi zego, baina pizitza inde, eta, bueno, harrituta zenbat jende ez, emozionatu den, zenbat jendek jarraitu duen nire lasterketa, eta zenbat jendek animatu nahuen ez, bultzatu nahuen. Zukorra, ipatzen zituen Riora biatu horretik, elkarrizketa batian komentatu zen duan, obsesio hori, urrezko domina lortzean, hau hemen daukazu hemen bertan domina hau. Ez dakit sama hori kendu duzun? Bai, pixua gainetik kendu dut. Argi neukan hasieratik, nik urre hori nahi nuela. Baina ez dakit ez nekin zerrekin moldatuko nintzen, hori esaten nuen, nik urrean nahi dut, baina ez dakit zerrekin moldatuko nahi zen. Eta horren atzerik hainbeste morabileta gero, urreak netxera jutea, baina nola, gurekin dago, gurekin. Eta pixkate, zentxasio hori jaitxira maitxu zen duen anean da markagailuan ikusi denbora hori, 88.8 segundu. Ze pentsa zen duen, burura ze torri zatzun? Ba, ez dira pentsamenduk etortzen, horre emozioa besteik ez. Eta emozioa gorputzetik garrasia eta atzitzen jana hotik, eta beste zerrez. Ezin pentsatu. Minutu batzutan, ez zian, konexioan burukoak ez zuen oso fin. Nes ikusi zen duan zure burua pixka, ez dakite, bueno, denbora horrekin ja, brontzezko domina ja, zen dukan jeskuan, ez dakit nes ikusi zen duan zure burua urrezko dominakin, txapeldu modura. Ez ja denbora ikusi nunean horrekin jazta, ja horrekin ja beteta sentitu nintzen. Ez nintzen kezkatu ja beste nesketan. Ez nekien hori urrea izango zen, baina ez nuen pentsatzen urrea da ez da urrea, denbora zen, denbora oso ona zen eta horrekin ja nahikoa nuen. Nik beti esan dut ez, konpetizioa lortzen ba nunere finala egitea, ja ba nekila gauza polita izango zela, eta denbora ikustan ikusi nunere finala egin nuela. Eta gero ospakizun hori ez, uretara jaso saltoi ben, zure trotzei guztiak, politxe izango eta moltu hori. Politxe izan zen, denak oso pozik, denak behaien aurpegia ikustea nahikoa zen, eta nerea ba, beste horren beste. Eta gero beste irudietako bat, izan da bebai, eta hemen asko aipatu da, prentxaurrekoan, irabazi ostian, agertu zinala hor, eta hitzak entzun genituen euskeraz, eta hemen horreko jartzen handiz euki dau, olimpiarre txapeldu bat, eta nire euskeraz entzutia prentxaurrekoan, ez dakit? Nire izkuntza euskera da, eta zergatik ez, euskeraz galdetzen didatenean, euskeraz erantzuten dut, erderaz galdetzen didatenean, erderaz erantzuten dut. Naturaltasun oso egindako elkarrizketa izan zen, eta gero ikusi dut oi hartzuna izan duela. Eta ero beste iruditako basan hori, alaba zenukan zain, hor nola itxutun bat. Eta zuk, bebai, komentatzen eben zenduan, gure lankide Imanol Magro hori elkarrizketa batean, zuk apostu bat inzendula, nahi zendula ama izan, nahi zendula elitezko kirolari izan, eta apostu hori irabazi egin duzuela, ez? Bai, eskatarrik apen hori izan duzu. Bai, gure apostua izan zen, nik kirolari izan nuen, piragusta hona izan nahi nuen, eta ama jarraitu izaten piragusta honenekin burrukatzen egon, eta ama izan. Hasi baino leheno ez dakizu oso ondo nora izango den, baino grina hor zegoen, eta sekulako apostua egin genuen, sekulako inbertsio egin dugu, eta irabazi dugu, urrezko domina hau gurekin daukagu, baina horrek ez du esan nahi gauza bukatzen denik, ez? Alaba bat betirako daukat, bere maitasuna betirako eukitza espero dut, eta hor jarraituko dugu gure bizitzan, ez? Orain dika nire karrera, piragusmo karrera ez dut uste bukatu denik,
eta hor jarraituko dugu, helburu berria jartzen, meta berriak eta pausuz pausu. Hori galdetu nahi nizun jaskan galdera gisa, ez dakite Tokio 2020 markatuta dukozun, bakite mundialak eta falta dirala. Tokio horrein dikan ezakat kalendarioan markatuta, baina datorren urtean pentsatzen pausuz pausu jumar dala. Eta guantxe bukatu dut, oza, hori dikan aurea asimilatu beharra daukat, baina bai urrengo ziklo olimpikoa polita dela. Munduko txapelketa pon, munduko txapelketa lasu durrielen, 2019, eta aia urte bat gehiota Tokio. Baina, bueno, hain dekan laburte dia, laburte luzein daitezke eta mantxo-mantxo jungo geha. Letra honakin eta mantxo-mantxo. Bale, ba, mi esker gurekin izatiatik. Eta jasken gade bat ingotut, hemen domina hori daukazu, ez dakiten nungo ordeko dozun. Ez dakit orain dekan, ez dakit. Ez daukat, ez naiz, horako gauzako sondo, ez dakit. Ikusiko dugu, nirea badaukat berri nirean gordeen unutzi, jazta. Askotan begiratu zu? Ez, jazta daukatenean jazta. Bai, borde eta hor. Bor, bai, ez. Nire balioa ez da, hau ikuste edo nirea badaukat, nire barruan daukat ez. Inakoa eta horrekin geratzen ez. Beno, a mi esker gurekin izateatik programoletan eta sorte hon urrengo erronka guztizetarako. Eskerrik asko.